Eskerrik asko baita ere, nirekin hemen, maikide baino sofakide edo atrezokide ditudan guneetako arduradunei aurkeztu egingo dizkizuet guztiak. Maider Larrañaga, eszenatokiatik dator, badakizu hauxe dela, San Agustin kulturgune hau dela eszenatokia gune moduan hartzen duen espazioa. Izaskun Aiakuriaga, Gereideako lankidea eta Talaiako egitarauaren arduraduna dena. Aitor Agiriano, Azoka Telebistaren antolakuntzatik, Iratia Gorria irudieneatik, Itxasne Arabio Urrutia Zaguganbaratik, Gotzon Barandiaran ahotseneatik eta Diana Franco kabiatik. Gero euren ahotik azalpenak entzungo dituzue. Bueno, 59. Durangoko azoka martxan daukagu, hilabetetako lana aurreratuta daukagu, azken txanpan sartuta gaude eta azokak bere forma hartu du. Honezkero badakigu landako guneak ze itxura hartuko duen, zenbat erakusmai egongo diren, norre egongo den erakusmai bakoitzean. Badakigu zenbat nobedade aurkeztuko diren, badakigu egitarauan ze aurkezpen egongo den, ze saio egongo den, egitaraua lotuta daukagu, eta guzti horren berri emateko antolatu dugu agerraldi hau. Ikusten duzuen moduan, eduki asko daukagu esateko, mami asko dakargu, eta mamia azaltzeko denbora behar izaten da, eta horrez esango dizuegu, astia hartuko dugula. Ez da oso sasoikoa, arrapaladan bizigaren bizitza honetan, baina astia hartuko dugu, azaltzeko daukaguna azaltzeko. Bueno, gogoratu nahi dugu azoka abenduaren 5-tik 8 izango dela, ondo dakizuen moduan. Eta, bueno, Durango egun horretan kultur munduaren, kulturgintzaren topaleku handi bat bihurtzen da. Hortxe batzen gara sortzaileak, hortxe batzen gara argitaratzaileak, hortxe batzen gara kultur munduko edo kultur sistema osatzen duten eragile guztietako askotariko langileak eta hortxe batzen dira baita ere zaleak. Eta urten zaleei erreparatu nahi izan diegu, kultur sistema horretan katebegi oso importantea direlako, haiek ematen diotelako nolabait egonkortasuna kultur sistemari, eta bueno, aitortzarekin batera, deia egin nahi diegu urtero bezala, Durangoko azokara etor daitezen, eta dagokien tokia hartu dezaten. Aurtengo edizioaren xehetasun batzuk emango ditut, azokan, landako gunean, landako guneko azokan, 153 partaidek 274 erakusmai jarriko dituzte. Iaz baino 17 erakusmai gehiago dira horiek, aurten erakusmai gehiago ditugu. Erakusmai horietan 993 nobedade egongo dira eskuragarri. Nobedadeak diogunean 2024an argitaratutako lanei buruz ari gara. Eta 993 izango dira erakusmaietan egongo direnak, horrez gain, badakizua aurreko urtetako argitalpenak ere, eta fondoko materiala egoten dela, eta milaka titulu aurkitu daitezkela, baina aurten gustari dagokionez hori. 993 nobedade horietatik, 639 liburuak dira, 216 musikari lotutako lanak dira, 47 aldizkariak dira, eta 31 bestelako argitalpenak. Ikusten duzu guzta ederra dela, lan horietan edo titulu horietan, askotariko estiloak eta gaiak aurkitu daitezke. Bai bizigaren toki honetako gaiak eta baita ere munduko beste bazterretan bizi ditugun gaiak. Eta hemen aipatu nahiko genuke, Palestinari buruzko lan bat baino gehiago aurkeztuko dela urten. Eta erantzi nahiko genuke, kultura humanizazioaren zeinu bada, deshumanizazioaren aurkako txertoa ere badela, edo gutxienez izan beharko lukela, eta pentsatu nahi dugu, mundu justuago eta gizatiarrago baten aldeko ekarpena ere egiten dugula honetan gabiltzanok. Norabide horretan, gizatartasuna eta aipatzen dugu, hori ez diskursoetan bakarrik, praktikan ere jartzen ahalegintzen gara. Durangoko azoka ahalegin konpartitua da, bidelagunekin egiten dugu.
hori aurkezpen guztietan hala erakusten dugu, tartean egoten dira, egitasmoaren babesleak diren herri erakundeak, erakunde pribatuak, tartean ditugu partaideak, azokara erakusmaia jartzera etortzen direnak, eta baita ere hoien artean ditugu antolakuntzan bidelagun ditugunak, eta hemen nire ondoan dituzue hoiek guztiak. Guztion artean, aurten azokak egun bat gutxiago dauka, aurreko urteetan baino, 5 egun barik 4 dauzka, baina 4 egun horietan eta guztion artean lortu dugu 200 hitzordu antolatzea. 200 aurkezpen, 200 saio, 200 ekitaldi, denetarikoak. Gune bakoitzak bere berezitasuna dauka, ondo dakizuen moduan, disiplinetan dago antolatuta, eurek azalduko dizue inork baino hobeto zer aurkituko duzuen gune bakoitzean, eta eure hitza hemen aurretik berriz gonbidatu nahiko nituzke bisitariak, azokara etor daitezen, euren gustoko lanen bila, baina baita ere egitarauan arakatu eta ezagutzen ez dituzten horiek deskubritzeko gogoz eta asmoz. 2007an sortu genuenetik ahotsenea, lehenengo aldiz, eta hau guretzat oso albiste ona da, lehenengo aldiz, liburu eta diskoen aurkezpenetan generoa arrakala murriztea, ez desagerrarazi, baina murriztea lortu dugu, liburu aurkezpenetan, eukiko ditugun liburu aurkezpenetan, erdia baino gehiago emakumek hartuko dute lekua, aurkezpen horietan, eta aurkeztuko ditugun diskoetan, ia erdietan behintzat emakume baten presentzia dago ziurtatuta. Hau azpimarratu nahi dugu, gaur egun gaia pilpilean dagoelako, batez ere musika arloan eta azkeneko asteetan badakigu, eta guk sentitzen dugulako arduradunak garen heinean, hor ere parte hartu behar dugula. Antolatzaileak garen heinean, ardura handia daukagula, generoa arrakala eta diskriminazioa desagerrarazteko bidean pausoak emateko. Eta gure ustez oso albiste ona da, aurten lortu dugun hori. 78 eskaera jaso ditugu liburuak aurkezteko, eta 4 egun dira aurten, orduan 50 lekua dugu. Diskoak aurkezteko 108 eskari hartu ditugu eta 34 lekua dugu. Eta ulertuko duzuenez, sekulako bihotzeko mina eman digu denei lekua ezin egiteak, baina ezinezkoa da. Eta orduan irizpide batzuen arabera, guztion artean, guneetako artean adostutako irizpide batzuen arabera, egin dugu hautua. Bai liburuen eta bai diskoen aurkezpen guneak, badakizu ahotsenea bat dela diskoen aurkezpenetarako, bestea liburu literatur lanen aurkezpenetarako, gure ustez bereizgarria da, ara joaten garela, gaur egun eta hemen euskaraz zer ari garen idazten eta zeri ari gatzaizkion kantatzen ezagutzeko gunea dela. Sortzaileengandik bertatik bertara urre, jakiteko gure sortzaileak gaur egun gure idazle eta musikariak zerk mintzen dituen, zerk sentiberatzen dituen, zerk posten dituen, zer inarrosten dituen. Horretarako gunea dira ahotsenea literatura eta ahotsenea musika. Esan dezagun gaur egun Euskal Herriko literatur eta musikaren taupadaren oso lagin anitza eta zabala dela. Aurten ere, eukiko duguna ahotsenean, bai musikan, bai literaturan. Badakigu zein den gure aurtengo lema, ez da? Hartzea ematea da, urteak daramatzagu diskurso hori plazaratzen, aldarrikatzen, ezinbestekoa dela euskarazko kulturgintzaren transmisioa ekosistemak osasuntzu iraun dezan, eta guk uste dugu, beste egunetan bezala, ahotsenean ere hori gorpuztu egiten dela. Bai literaturan, bai musikan,
gune berberean, 4 egunetan ikusiko dugulako oso belaunaldi ezberdinetako sortzaileak euskaraz nola ari diren idazten eta nola ari diren kantatzen. Gorpuztu egingo dugu, ikusi egingo da, beraien gorputzetan edade diferentetakoak, belaunaldi diferentetakoak, nola batak besteari errelebo simboliko bat eman dioten, eta horri esker gure kulturgintzak irauten duen urterik urte. Berritasunen arloan, ahaztu gabe, musika eskola, aurreko urteetan gune izan dugun musika eskola, obretan dagoenez, eta kojunturala da, ezin izango dugu erabili, orduan landakoko sarrera nagusitik ezkerretara, hau da plateruena ez, beste aldean, eukiko dugu Ahotsenea literatura, liburuak aurkezteko gune bat. Hori berritasun bat. Eta beste bat oso pozgarria guretzat da Ahotsenea literatura guneko ardura B bandakoek hartuko dutela. B banda da literatur talde bat. Idazle gazteen literatur talde bat. Eta guri honek izugarrizko poza ematen digu, era bat datorrelako guk aldarrikatzen dugun aurtengo lemarekin, eta horretan ere gorpuztu egingo dugulako transmisioa. Oso belaunaldi berria da, 18, 19, 20 urtekoa dira, gehienak Urruzuno lehiaketatik ateratako B banda literatur taldea da, eta beraiek izango dira literaturguneko arduradunak. Eta hori guretzat basano pozgarria da. Eta azkenik aipatzeko, abenduaren 6 gaztei zuzenduko diogula Azoka Korokorrean, eta Ahotsenea musikan batez ere, dagoen egitaraua, beren beregi gaztei zuzendutakoa da, guk proposatu nahi diegulako gaur egun hemen eta euskeraz zer entzun dezaketen. Bueno, irudienea ideien irudiaren eta soinuaren transmisiorako espazio bilakatuko dugu beste behin azokan zehar. Euskarazko ikusentzunezko sortzaileek eta euskal zinemagintzak azken urtean izandako ibilbidearen erakusgarri izango da irudienerako plaza azokan. Eta bertan 11 lan ikusi ahal izango ditugu azokak irauten dituen 4 egunetan zehar. Adin guztietarako diseinatu dugun programazioaren barruan, haur eta gaztetxoek euskaraz ekoitzitako lanez gozatzeko aukera izango dute, eta nabarmendu nahi dugu aurten txikienentzako aukera eta proposamen zabala jaso dugula irudienean. Adin artekoa eta belaunaldi desberdinek partekatua izango den istorioen eta historiaren kontakizunak egingo dira bertan. Ikusleek begiak zabal-zabalik usteko moduko egitarau aberatsa osatu dugu, orotara 40 lan eskainiko dira irudienean, denetariko estilo eta generoetatik edanik. Fikzioa, dokumentalak, animazioa, telesaiak, serieak, laburmetrai emanaldiak, bideoklipak, eta guztiak ere beraien sortzaileen eskutik etorriko dira, aurkezpen solasaldiak egingo baitira zuzendarien eta protagonisten eskutik bertan. Abenduaren 6an, gazte estanda egunean, sortzaile gazteek hartuko dute irudienerako plaza eta protagonismoa. Besteak beste, Ane Berriotzoaren Nire amaren etxean lana, Jone Arriolaren Hor konpon ikusentzunezkoa, edo 2023ko Sormen Bekaren irabazle izan ziren Marramiau sorkuntza taldearen Argizagi zubiak adizkidetasunerantz lanak ikusi ahal izango ditugu gazte estanda egunean. Hainbat lan primizian aurkeztuko direla ere aipatzekoa da, irudienean adibidez Ines Osinaga musikariak Serra estudioarekin batera ekoitzi duen ikusentzunezkoa estreinatuko da, eta tartean EITBren irabazi arte telesaiaren denboraldi berria emango da bertan. Gainera, Itoitzen udako sesioak fikzio dokumentala ere prentsaurreko bidez aurkeztuko dugu bertan, beraz, bertaratzeko gonbidapena egiten dugu hemendik. Eta urtero bezala, laburmetraiak emitituko dira azokan zehar laburmetraia deitzen diogun tarte horretan, urtero Kimua katalogoarekin martxan jartzen dugun elkarlanean.
Eta, bueno, azoka eta gero pantaila handia itzaltzean edo irudieneako ateak iztean, azken urteetan ekoiztu diren ikusentzunezko horiek ibilbide oparoa izan dezaten, ikuslea gonbidatzen dugu ibilbide emankor horretan parte aktibo izaten eta irudieneatik kanpo ere ikusentzunezko horietaz gozatzen. Ikusentzunezkoetan ere euskalgintzatik hartzea ematea delako eta transmisioaren ideiari lotuta egingo dugulako aurten irudiena. Aurten abenduaren 5ean eta 6ean izango da Kabian, goizetan, Durangoko Bizenta Mogel liburutegian izango dugu egitaraua, lantegiak izango dira bertan, arratsaldez, areto nagusian, topaketak, aurkezpenak, mahai inguruak izango ditugu. Dakigunez, eremu digitala modu askotarikoa izan daiteke. Eta Kabian, euskara eta euskal kulturaren inguruan loturiko digitalizazio eredua ere sortzen dabiltzan eragileak ezagutzen ditugu urtero. Euskarak ate ugari zabaltzen dizkie sortzailei, euskaldunon mundu ikuskera, euren garapenetan islatzeko. Horrela, aurten, Kabian ez dira faltako euskal bideojokoak eta rol jokoak, hauek areto nagusian abenduaren 5ean izango ditugu gamer gelan. Bestalde, hitzaldi, topaketa eta zenbait mahai ingurua izango ditugu. Oso interesgarria, Elujar Fundazioak prestatu duena. Adimen artifizial sortzaileak dauzkan mehatzuak edota aukerak sortzaileekin batera eztabaidatzeko. Aipagarria da ere, fikzio fabrikak eta badalabek elkarlanean hausnarketa bide berriak sustatzeko kutxatik kanpo pentsatzera bideraturiko tailerra. Bitarteko ugari darabiltzaten proiektu transmediak ere izango ditugu Kabian. Eta holakoak, teknologia librei loturikoak sortzeko horeretako torretkua bezalako espazio komunitarioen aurkezpenak izango ditugu. Urtero bezala, euskalgintza eremu digitalean zabaltzeko egitasmoak ezagutuko ditugu. Eta euren artean, Itanoa protagonismo ederra hartuko du aurten. Beraz, Durangoko azokan, elkarri ikusiko dugu Kabia digitalagunean. 59. edizio honetan, Sagu Ganbarako egitaraua askotariko ikuskizunez bete-beteta dator. Guztira 25 ekitaldi izango ditugu, aurkezpenak, ipuin kontaketak, tailerrak, iesgela bat, eta beste hainbat ikuskizunez gozatzeko aukera izango dute haurrek, gazteek eta familiek. 4 eguneko azoka izango dugu aurten, eta usu egiak zabalduko ditu Sagu Ganbarako ateak ikasle goizerako prestatu duen fanzine tailerrarekin. Eta lehen iratik aipatu dauen moduen Marramiau sorkuntza taldeak, iaz sormen beka irabazi zauen sorkuntza taldeak, Sagu Ganbaran be leku aukiko dau abenduaren 6ean. Beste sortzaile batzuk aipatzearren, bertan izango ditugu Eider Eibar, Yolanda Arrieta, Peio Añorga, Antxon Kasabon, Peru Madalena, Amaia Egidazu, Nerea Ariz Navarreta eta beste asko. Berrikuntza bezala, gorren komunitatearen ohitura eta kultura ezagutzeko liburua aurkeztuko digu Julian Rodriguezek. Ostiralean, Porrotx, Marimototx, Virginia Garcia eta Leire Bilbauk egingo duten liburu aurkezpenerako gonbidapenak banatuko ditugu egunean bertan, 10:00 Sagu Ganbarako sarreran. Eta urtero bezala, ikuskizun eta ekintzarik ez dagoen tarteetan, Sagu Ganbara zabalik egongo da, eta eskurragarri egongo die aurtengo aur literatura, gaur eta gazte literaturan aurten argitaratu diren euskarazko liburuak, eta baita aurreko urteko liburu gomendagarriak bebai. Aurtengo hartzea ematea leloari helduz, aurrek, gazteek, familiek eta sortzaileek euskal kulturaren eta literaturaren magia elkarbanatzeko aukera izango dute Sagu Ganbaran. Bueno, egunon niri tokatzen jat eszenatokia aurkeztea, eta bestela ezin zan bezala, eszenatokia gunea etxe hau bera da, Durangoko teatro publikoa. Gu hilaren 5ean hasiko gara, goizean ikasle goizarekin, 2 pasetan 200 bat gazterek improvisazioaren inguruko tailer batzuk
jasoko ditue eta arratzaldian azokaren inaugurazio edo irekiera gala izango dugu. Eta gu antzerki maratoi formatuarekin berez 6, 7 eta 8 ibiliko gara. Antzerki maratoian 10 konpainiak parte hartuko dabe eta txandaka egiten diren pieza laburren programa bat da. Egunean 5 pase izango ditugu. Esan da bezala, 10 konpainia egongo dira geure artean, geurean nabarmena emakumeen presentzia, eta gaien artean oso nabarmena sexualitatearekin zerikusia izan dituzten pieza asko aurkeztu edo jaso ditugula, ez? Besteak beste, Libe Mendizabal eta Mireiaren ontziratuak, transexualitateari buruz hitz egiten duena, Laura Penagosen putaren bakarrizketak, edo Paralelas taldearen odola hilekoaren gainean izango dana. Baina barretik eta humoretik ere asko izango dugu, hor dauzkagulako Gantzoizia bezalako klaun konpainiak, eta Mirari Martiaren eta Idoia Torregaraik beuren bakarrizketak egingo dituzte. Eta batez ere hori, eta aipagarria guretzat bereziki kutxunak direlako bertako karrika antzerki taldeak egingo dauen Working Progressa, hurrengo geltokia, euren opera masterra izango da, eta biziki maite ditugu karrikakoak etxe hontan izan ere Durangoko antzerki konpainia amaterra da, 26 urte daramatzate antzerki amaterra egiten, bertatik atera dira Durangoko antzesle, aktore, teknikari asko eta gurpil horrek jarraitzen dau. Eta karrikaren lan horrek ikustera ere gonbidatzen zaituztegu. Beraz, egongo da MS hartzeko eta zer emateko, eta erdudanak antzerkiaz gozatzera. Eskerrik asko. Eta, Azoka Telebistatik esatea, pantailaz bestalde Azokan gertatzen denaren erakusleio izango dela beste behin Azoka Telebista, eta, Euskal Kulturgintzaren topaleku den plazan bizitako hori laua izetara zabaltzea izango dugula beste urte batez helburu. Horretarako zer egingo dugun, hartzea ematea da izeneko magazinak oiztuko dugu egunero, hainbat kanale bidez jarraitu ahal izango dena, Azokako webunean, YouTubeen, Toki Telebistetan eta baita Euskal Telebistan ere bai. Askotariko edukiek izango dute bertan leku, egunean eguneko protagonistek, une bereziek, elkarrizketek, azmarratzea egunero, disiplina bera jorratzen duten bi sortzaile jarriko ditugula, belaunaldi ezberdinetakoak aurrez aurre, transmisio oinarri izango duen solasaldi batean, eta askotariko ekitaldiez eta emanaldiez gunez gune ere Azoka ibiltari abiaraziko dugula abenduaren 5-tik aurrera. Eduki horiek, aurkezpenak, solasaldiak, hautatutako horiek osorik jasoko ditugu, eta hala nahieran kontsumitzeko edo gozatzeko aukera eskainiko dugu Azoka Telebistatik. Eta bukatzeko esatea beti bezala, herritarrak dauden lekuan daudela, bertan Azokon egongo balira bezala gertatutakoa jarraitzeko aukera izango dutela Azoka Telebistaren eta ikusentzunezkoen bitartez. Talaia esango dutzuet, batetik divulgazioko liburuen aurkezpenetarako lekua dela, mainguruen lekua bebai eta egitasmoen aurkezpenerako lekua. Eta azken urteetan lez, Talaiak 2 kokaleku daukaz, batetik Durangoko museoa izango da kokalekuetako bat, eta bestea Landako guneko areto nagusia. Museoan egingo ditugunetatik hasita, esan abenduaren 6an, museoan goizeko 11etan hasi eta iluntzeko 8 arte liburu aurkezpenak izango dirala, eta bereziki aipatu gurako neuke, abenduaren 7an hainbat mahai inguru izango dirala. Lehen aitatzen izan dugu euskaratik mundura begiratzen diogula, munduari begiratzen diogula, eta kasualidadez aurten Europako hizkuntza minorizatuetako editoreak izango duguz geugaz, eta abenduaren 7an mahai inguru bat eskainiko dabe, eta mahai inguru baten batuko dira Durangoko museoan, eta kurdoekin ere euskal artistek hartu emona daukie joan dan 20 urtean, eta euskarak eta kurdoak ofizialtasunerako daukazan aukerak eta mehatzuak eta trabak horrepe berbagai izango dira beste mahai inguru baten justu abenduaren 7an eta Durangoko museoan.
Eta aurten bereziki Durangoko museoa aipatu gurako geunke, ze datorren astean, datorren ostegunean, inauguratuko da Nestor Basterretxeari eskainitako erakusketa bat, Durangoko azokak, hau da Gerediaga elkarteak eta Durangoko udalak elkarregaz antolatzen dugun erakusketa bat da. Nestor Basterretxearen familiak bere eskuzabaltasun guztiagaz pieza originalak itxi deuzkuz, batez be diseinu grafikoan Nestorrek egindako lana eta logotipo gintzan egindako lanak itxi deuzkuz, eta horiekin antolatuko dugu Nestor Basterretxearen erakusketa hori. Gainera gogoratuko deutzuet 2012 urtean azoka iragarteko kartela berak egindakoa dela, eta pieza original hori, kartela original hori be museoan erakusgai izango dela. Nestor Basterretxeari eta ja landako gunera etorrita, aurten eskerron ekitaldi bat egingo diogu, eskainiko diogu, omenaldi xume bat izango da, batez be Gerediaga elkartetik familiak holango erakusketa bat egiteko eukidaban eskuzabaltasun horreri eskerrak eman gura dautzaguzalako, baina Nestorrek bai azokarekiko eta bai Durangaldearekiko eukidagoan hartu bon hori be eskertu gura dugulako, eta orduan eskerron ekitalditxo bat egongo da landako gunean. Eta gero landako gunean danetariko aurkezpenak eta mahai-inguruak izango dira, baina pare bat aitatzearren Euskaraldiak 2025ko bere kantua aurkeztuko dau Durangoko azokan, abenduaren 6an, eta hori landako gunean izango da. Gero Euskadi literatura saridunen mahai-ingurua egingo da, urtero egiten den modura, eta horrek mahai-inguru horrek lekua izango dau landako gunean. Eta gero, azken egunean, zuzenean bideo-podcast grabaketa bat izango da. Joan dan, ustot, atzo, 3. bideo-podcasta sareratu gendun, EITB-gaz eta Irudamatxo ekoiztetxeagaz alkarregaz egiten dugun bideo-podcasta da, badabil izenekoa, iaz martzan ipini genduna eta aurten errepikatzen gabiltzana, eta justu azokaren azken egunean, goizeko lehenengoko orduan, bideo-podcast saio guztietan azkenengoa grabatuko dugu, zuzenean grabatutakoa izango da azokan, gero hurrengo astean sareetan zabalduko duguna, eta bertan izango duguz euskal hainbat euskal sortzaile. Baina jarraitu egingo dugu, azokak ertzasko dituelako, abenduaren 5ean hasiko dela aipatu dugu, eta hasi ere hasiko da ikasle goizarekin. Lehenengo goiz hori ikastetxeei eta ikastetxetako ikaslei zuzendutako goiza da. Hemen ohartxo bat, horrek ez du esan nahi ikasleak bakarrik sartu halko dutenik azokan, azoka zabali dago bizitatu nahi duen guztientzat, baina deia egiten diegu eskola umei egun horretan etor daitezen, eta haientzako gainera gunez gune goiz horretan saio bereziak, tailerrak, saioak, aurkezpenak aurkeztu ditugu, izen emate bat egon da horretarako, eta 40 ikastetxeri egin ahal izan diegu lekua gunez gune antolatu ditugun saio horietarako. Jakin badakigu baina askoz ikastetxe gehiago direla etortzekoak, eta egun hori ikaslez beteta ikustea espero dugu. Aurrera egingo dut, Udatxo eta Balu izan dira aurten Durangoko azokaren kartela egin dutenak, aurkeztu genuen, ikusi duzu eze kartel ederra egin diguten, eta hain izan da ederra ze, pentsatu dugula kartel horren edizio txukunagoa egin, eta beren sinadurekin eskuratu nahi duenari eskura jartzea. Ordan abenduaren 6an, eta egileen euren proposamena izan da, etorriko dira edizio zaindu hori sinatzera eta nahi duenari eskura ematera. Landako gunean bertan izango da hori. Abenduaren 6arekin jarraituz, abenduaren 6a gazte estanda eguna izango da, horri buruzko zerbait aurreratu dute antolakuntzako kideek. Gazte estanda da orain 3 bat urte gazteei zuzendutako egun bat antolatzen hasi ginen, eta horren segida, ezta? Egun osoko plana eskaini nahi diegu gazteei, gunez gune haientzako interesgarriak izan daitezken gauzak programatu ditugu.
Ordan goizetik hasi eta gauer arte edukiko dute haientzako moduko eskaintza, eta gainera gauean azoka kateak izten dituenean Nektar eta Nasker musika taldeen kontzertua izango dute, eta gero Xaukena Xauk musika jartzaileen sesioarekin luzatuko da gaua goizaldeko ordu biak arte. Orduan gaztei dei egiten diegu egun hori aprobetxatu eta goizetik goizaldera zukutu dezaten azoka. Gero azoka badakizue hemen aurkeztu dugunaz gain beste 11 topaketa egiteko topalekua edo egunak izaten direla, eta horien artean aipatu nahi ditugu ez dira bakarrak, baina aipatu nahi ditugu Euskaldunak elkarteko eskultorek egiten duten erakusketa ugaria eta mamitsua, eta horrekin batera baita ere aipatu nahi dugu Itanoa bultzatu nahian Euskal Herrietan dauden elkarte txikiak batu eta ikadromoa izeneko saioa antolatu dutela, abenduaren 7an. Nahi duena ekitaldi ireki izango da eta nahi duena etorri eta parte hartu dezan ikadromo horretan. Hemen esaten ari garen guztia Durangoko azoka.eus webgunean daukazue, 10:30 jarri dugu ikusgai, hor dago dena konsultagai. Aipatu nahi dugu informazio osoa eta zehatza azkenengo bertsioa beti dela webgunean aurkituko duzuena. Sartzen zareten momentuan aurkituko duzuena da, guztiz baieztatuta daukaguna, naiz eta eskuartean daukazuena, 89an hoxe izan gero aurkituko duzuena, baina azken uneko aldaketak balegoz, webgunean aurkituko dituzue aldaketa horiek ere. Ez egitaragoa bakarrik, nobedaden zerrenda osoa ere argitaratuta daukagu dagoeneko, hortxe konsultatu alduzue, bilatzaile eroso batekin, eta hor joango gara eskeitzen gainera, azokan zehar egileak noiz etorriko diren, noiz egongo diren erakusmailetan sinadu euren lanak sinatzen, eta abar. Ordan gure gomendioa beti da webgunera jotzea. Durangoko azoka ez da abenduaren 8an amaituko, bai Durangoko hitzorduak, baina horren ostean Zunon handa egitasmoarekin jarraituko dugu. Zunon handa egitasmoa da Durangoko azoka liburu saltokien bidez Euskal Herrietara eramateko alegin bat. 80 bat liburu saltokik parte hartuko dute kanpaina horretan, Gabon ostera arte iraungo duen kanpaina horretan. Saltoki horietan Durangoko azokan aurkeztu diren nobedadeetako batzuk ikusgai egongo dira, eskuragai ere bai, jakina. Eta liburu saltoki horietatik 23tan liburu aurkezpenak antolatuko ditu, azoka amaitu eta hurrengo 2 asteetan. Gabon aurretik izango dira aurkezpen guztiak. Aurkezpen horietara egileak joango dira, eta aurkezpenak gainera formatu ezberdinetan egingo dira, orduan, tokiko kulturzaleei ere, gonbidapena luzatzen diegu, euren herriko liburu saltokira joan eta aurkezpen horietan parte hartzeko. Durangoko azoka aurrera ateratzeko ezinbestekoa da elkarlana, lehen aipatu dugu, borondatezko lana ere asko, baina ezinezkoa da aurrekonturik gabe egitea. Aurrekontu hori aurten, Durangoko azokaren aurrekontua 735.000 eurotakoa izango da. Aurrekontu horren 157 erakunde publikoen eskutik jasotzen dugu. Aurrekontu horren 125 baliabide propioetatik edo esan da gehiena erakusmaila jartzeko alokairua ordaintzen duten partaideen ekarpenetik jasotzen dugu, eta gainerako 118 babesle pribatuetatik jasotzen dugu. Eta orain azokaren funtzionamentuari buruzko ohar arin batzuk. Aurten indarkeria matxistaren aurkako protokoloa martxan jarri dugu. Lehenago ere jarrita behar genuen, aurten izan da urtea. Eta bizitari esan nahi diegu azokaren eremu guztietan puntu moreak izango direla. Landako gunean puntu morea izango da informazio puntua. Eta azokako langileak soinean puntu morea daramaten guzti horiek izango dira puntu morea. Eta guneetan ere, han langileak egongo dira, eta soinean puntu morea daramaten persona guzti horiek izango dira. Inork laguntza behar izatekotan, haien gana jotzeko gomendioa egiten diegu bizitariei, eta honekin batera, esan nahi dugu, azokak ez duela inolako indarkeria matxistarik onartzen eta onartuko, eta protokoloa prestaukiko dugula, falta egiten duenean aktibatzeko.
Honekin batera, aurten 59. azoka da, datorren urtea 60. da, urte horren seinalatu izango da, eta nahiko genuke datorren urtean gaur eguneko azokaren argazkiaren berri ematea, eta horretarako aurtengo azoka erabiliko dugu azokari buruzko ikerketa bat egiteko. Ikerketa ziadekoren bidez edo ziadekoren laguntzarekin egingo dugu, eta ikertuko ditugu azokan parte hartzen duten sortzaileak, ikertuko ditugu azokan parte erakusmaia jartzen duten partaideak, eta ikertuko ditugu bisitariak ere bai. Orduan, azokara, bizitara datozen kulturzale horiek, posible da, norbaitek galdetegi bat betetzeko eskatzea, eta eskatzen diegu ordu laurdentxo hori eskaintzeko eta laguntzeko Durangoko azokari ikerketa hori burutzen. Asmoa da, datorren urteko azokan emaitza horren berri ematea. Azokako ordutegia, goizeko 10:30 zortzietara izango da. Goizeko 10:30 zabaltzen da azoka, eta 8 itxi, egun guztietan, salbu azkenengo egunean. Abenduaren 8an azken egunean, arratzaldeko 6 itxiko da. Horren helburua da, azokako egunetan erakusmaian lanean dauden erakusketari guzti horiei jasotzeko astia ematea, eta aldi berean azken eguneko arratzalde hori ere bizitagarria izate. Orduan arratzaldeko 6 arte zabalik dago azoka. Azokara datorrenari eskatzen diogu aldela garraio publikoa erabiltzeko zelanez, baina badakigu ez dela erraza beti Durangora garraio publikoan heltzen, autoz ere helduko dira asko. Orduan, abenduaren 6tik 8 Iurretako geralekoan irten eta hango pabelloietan dauden seinalizatuta egongo diren aparkalekuetan kotxea aparkatzen duenak autobus zerbitzua izango du landako egunera bertara etortzeko. Egun osoan egongo dira autobusa joan etorrian, eta orduan, lasaitasunez hartu eta zerbitzu hori martxan egongo dela jakin urteroko moduan. Eta amaitzeko, esan dut, azoka itxita gero ere Zunon handa egitasmoarekin jarraitzen duela, azoka zabaldu aurretik ere, azokaren beste ertz bat izango dugu, DAPRO egitasmoa da hain zuzen ere. Azaroaren 26an eta 27an datorren astean, Bizenta Mogel Bibliotekan eta Plateruna Kafeantzukian egingo ditugun topaketak dira. Lan berri bat aurkeztu nahi dutenek programatzaileen aurrean euren lana aurkeztu ahal izateko eta beren bide profesionalean laguntzeko. Esandako moduan, 26an Bizenta Mogel Bibliotekan izango da topaketa familia ikuskizunekin lotuta eta 27an Plateruenean musikari lotutako proiektuekin. Topaketa horietan programatzaileren batek parte hartu nahiko balu, oraindik ere izen ematea zabali dago hilaren 22 arte edo ostiralera arte, eta horretarako webgunearen bidez egin ahalko du modu erosoan, orduan animatzen ditugu programatzaileak egitasmo horretan ere parte hartzen. Nobedadeak beretsuak dira. Bai. 933 nobedade biztaratu ditugu gaur, oraindik badaude hor errebisioan edo aztertzen ari garen nobedade batzuk, datuak falta dituztelako eta bar, iaz 250 nobedaderi buruz gebiltzan eta aurten ere kopuru beretzutara helduko gara. Bai, autoekoizleentzako erakusmaiak jartzen ditugu, aurten 7 autoekoizle egongo dira eta erakusmai bat hartuko dute. Guk koordinazio maila deitzen den maila batean koordinatzen gara urtean zehar, eta aurten pentsatu dugu, aurreko urteetatik ere bazetorren gogoeta da, egitarauak osatzerakoan irizpide ez beretsuekin, baize berdinekin jardun behar genuela. Irizpide beretsuekin ibili gara orain arte, eta oraingoan egin dituguna izan da irizpide horiek erredaktatu. Eta oro har esan da, badakizu aurkezpenetan euskarazko lanek lehentasuna daukatela, edo derrigortasuna ere bai kasu batzuetan, gune batzuetan. Durangoko azokako katalogoan euskaraz diren lanak aurkezten dira edo euskal gaiei buruzko lanak ere aurkezten dira katalogoan, baina aurkezpenetan euskarazko lanek dute lehentasuna. Gero lurraldetasunari erreparatu diogu genero ikuspegiari, horren emaitzak ikusi direla uste dugu. Estiloei ere erreparatu diegu, egilearen trajektoriari ere erreparatu diogu,
Eta, bueno, ez da erraza izan, hainbeste ertzekin egitaroak osatzea, pixka zoramena izan da, baina uste dugu onerako izan dela eta emaitzak hortxe daudela.